instrumentua ekialde hurbilean ikasi zuen. Iban Tuta izenarekin ezagutua, Iban Pere urruñar artistak arabiar musikarentzat duen maitasuna partekatzen du. Bere azken sorkuntza oihu artistiko bat da, Palestinan gertatzen diren sarraskiak salatzeko. Genozidio honen inguruan nahi nuen zerbait sortu. Eta beraz, Itxaro Bordarekin, idazlearekin gonaiz izketan. Eta elkarrekin erabaki dugu zerbait egitea. Simbolo baten inguruan, hori da Hind Rajab, 5 urteko palestinar eskatsa honen historioaren inguruan. Duela urte bat eterdi, sokorriek Hind Rajab neskatsa unen deia grabatu zuten Israeldar armadak ilaintzin. Odei raplariarekin Ibanek bideoklip bat grabatu du baita ere. Bake mezu baten edatzeko. Bideoklipa honen helburua ez da miserabilismoan sartzea, hango populakuntzari buruz da gehiago halako errokeri horrek argitan ezartzea eta erakusta ere beti badela esperantza. Hind Rajab klipa, Iban Tuta artistaren sare sozialetan ikusgai.